Ziren, albistea jaso genuenean, egun hortan, Pablo Barriok eta Taxo Arrizabalarak esan ziguten, gu oso pozik geratu ginean. Ez da zugu lasarte horretara gehala, eta lasarte horretak izan da guretzat ohore bada. Oain arte ofizialki Ostadark ez du sari jaso, beraz guretzat erakunde ofiziali batetik lehenengo izango da, eta pozgarria, benetan pozgarria. Guretzat, hau momento da berezia, berria dalako, desberdina dalako. Guretzat benetan pozgarria dena da, erretikan jasotzen dugun babesa, ez? Herri honetan batez ere oso ondo babestuta gaude, herritarrek babesa ematen digute, eta hor ikusten da kirolarroan antolatzen ditugun ekintza guztietan ze partaidetza daukagunez. Lanari dagokionez izugarrizko lan egiten egia. Gero eta atal gehiago dauzkagun. Guretzat ez dago atsedenik. Bata amaitu bezain pronto, hasten da hurrengoa. Ikusten dugu jasotzen dugula jendearen babesa, eta bakari horrekin ja posten gara. Hortik aurrera, kirol mailan edo lortzen badegu lorpenak, hori beste kontua, pozgarriak ere, baina ez dira benetan importanteak. Urtea ondo junda, arazo hori gehiegi gabe, pentsatzazu, muiten dugula astero, iaia 700 pertson. 700 pertson, 700 neska mutilak, gazteak, helduak, hainbat famili, hainbat pentsamentu desberdinak, eta hori batzea elkarte batean ez aresa, baina nolabait gu gustora gaude egin dugunarekin. Guretzat izan zen lehenengo esperientzia, baina arte beste modu batean egin dugu, eta nahi genuen probatu, nolabait, herrian bertan kokatzea azken egun hori. Eta gu gustura geratu ginen, jendea bildu zen, gu guztu lortu gendula nahi gendula, ateratzea kalera kirola eta gure jaia, ez? Beraz, horrekin ere pozik gaude, eta hemendik aurre ikusiko dugu nola borobildu edo nola bideratu, ez? Nolabait, hauteskunde garaia ginela eta politiko guztiek adierazten dute beraien nahia, beraien goguak eta zer egingo duten hemendik aurrera. Ordugu jarri gendu modu hortan, ez? Ea zer egiten duten, zer egingo duten, eta nola geratuko da gure herria hemendik etorkizunera kirol arloan, zeren? Ze ikusten da alde batetik instalazioak zaharrak daudela, eta horretaz gain ez da daukagula, hau da, hainbat kirol gunetan ez garela sartzen. Beraz, haiek garai hortan eman dute hainbat ideiak egiteko, ea egiten dian. Gure importantena hori da, kirola, ez. Baina horretaz gain, sozial arloan inplikatuta gaude. Zuk esan duzun bezala, euskara bultzatzen dugu. Bai sinarmen horrekin, edo korrika etortzen denean, edo maratoia ospatzen denean, Ostadark beti hor dago, eta argi daukagu hori izango gehala beti, ez. Horretaz gain, tratu on bat ere hor sartu ginen. Gu gari batean bultzatu gendun lasarte hori aboi marka. Horrean zer zegoen, kirola egiteaz gain, herria bultzatzea, batez ere, momentu hortan komertzioa. Aniztasunaren gaian ere hor sartu ginen. Egia esan, haudan egiteko dagagu pertsona bat bereziki horretarako. Eta berak lantzen du eta implikatzen da printzipioz gehiago, eta gero klub bezala, denok hurbiltzea eta bultzatzen du. Aurtengo crossaren edizioa 20. izango da. Urte borobila, eta ziur asko sorpresaren bat izango dugula. Uda baino lehen gaude eta orduan mantenduko dugu hor izkina batean dauden sorpresa berriak. Ginen pixkat geratuta, ikusi gendun gari batean ipini gula edo antolatu gendula web horria, baina nolabait geratu zala atzeratuta. Orduan aurten jarri ginen harremanetan lasarte horreko web horria diseinatzaileekin eta beraiekin batera, haiek antolatzen idea eta horretaz gain, Twitter, Facebook, halako abantailak, informatikako edo abantailak erabiliko. Hemen nik uste dute
uda pasata gero, hau dana martxan jarriko da, eta guk sortutako informazioa gehiago iritsiko da lasarte horiako jendearentzat. Oztarra sortu zen, azia sortu zen behintzat duela 32 urte. Eta Oztarra sortu zen, egungo Areto futbola txapelketarekin. Niztage ofizialki, 3 urte gutxi dazkagun. Benetan, paperak edo, egin genuen 3 urte perenduzea. Hasierako urteak gogorra esan zean. Garai horietan, adibidez ez genukan lokalik, egiten genuen ilargipean, bileraketan. Eta garai hortan, nolabait handitu ginen, eta erabaki genuen momentu batean jutea garai horretako eskola berrira. Momentu honetan dago ambulategia eta inguru hortara. Arajun eta bota gendun ate bat, zeren inguru hori zegoen dana zikinkeriz beteta, garbitu gendun, eta han kokatu ginen gure lehenengo lokala. Eta urteak pasala, handitzen jarritu gendun, eta aldatu gendun lokala. Etorri ginen nolabait erdialdera. Urteak pasala, Oztar bere kirol eskaintza eta areagotin da, handitu egin da, eta beharra kirol materiala gordetzeko, antolatzeko, jendeari nolabait ondo atenditzeko, eta ja gaude Michelin onduan, lokal hontan, eta hemen ere ikusten dugu txikia geratzen nahi gala. Lokalaren aldaketak ekartzen digu urtetan zehar Ostadarren ibilbidea nola izan da, nola jungea zerotikan eta pixkanaka handitzen ez. Federatu atalean dauzkagu 7 kirol ezberdinak. Futbola, saskibaloia, tenisa, zikloturismoa, mendizaleak, areto futbola eta bolo eta toka. Futbolean, momentu honetan, datuen arabera, talde gehiago izango ditugu. Eta saskibaloian ere. Saskibaloian talde bat gehiago, printzipioz futbolean 2 gehiago.